Katakumea. Behin batean, baziren bi anai-arreba, Beñat eta Amaia, eta bazuten katu bat. Udaberria iritsi zenean, desagertu egin zen katua. Amaia eta Beñat bila eta bila aritu ziren alde guztietan, baina ez zuten aurkitu. Behin, hala ere, ganbaran jolasean ari zilera, beren gainean miau edo batzuk entzun zituzten, ahots beheran bezala. Beñat teilatuperaino igo zen eskaileretatik. Amaia behean geratu zen galdezka. Aurkitu duzu! Aurkitu duzu! Baina Beñatek ez zion erantzuten, harik eta oihu egin zion arte. Hemen dago! Hemen dago! Eta katakumeak ditu, polit-politak gainera. Etorri! Amaia, korrika etxera joan, esnea hartu eta katuari eraman zion. 5 katakume zeuden. Zertxobait hazi eta jaio ziren txokotik katamarrean ateratzen hasi zirenean. Beñatek eta Amaiak katutxo bat aukeratu, hanka txuriak zituen kolore griseko katakumetxo bat, eta etxera eraman zuten. Jaten ematen zioten, jolas egiten zuten, eta lotan jartzen zuten. Behin, etxe aurreko bidera atera ziren jolas egitera. Katutxoa ere, jolasera eraman zuten. Haizeak bideko belarrak mugitzen zituen, eta katakumea belarrarekin jolasean ari zen. Beñat eta Amaia pozik zebiltzan katutxoarekin. Horretan, zaldi bat ikusi zuten bide ondoan, eta haren bila joan ziren katakumea ahaztuta. Horretan, oihu batzuk entzun zituzten. Geldi hor! Geldi! Eta iztari bat ikusi zuten jauzika. Haren aurrean, bi zakurrek katakumea sumatu zuten eta harrapatu egin nahi zuten. Katakumea ergela alakoa, ihes egin ordez, bertan entzan bizkarra harrotu eta zakurri begira geratu zen. Amaia izutu egin zen zakurrekin, oihu egin eta ihesi joan zen. Beñat berriz, katakumearen ondora joan, ura hartu eta lasterka abiatu zen, zakurrak ondotik zituela. Ehiztaria jaiki eta zakurrak uxatu zituen. Beñatek katakumea etxera eraman zuen, eta inoiz ez zuen gehiago etxetik kanpora atera.